Gure kultura bihurtu da izugarri bisuala, izugarri bisuala, eta edertasunaren ulermen ia guztiz bisual bat daukagu, ez? Eta horrek beste gorputz esperientzien zen mutilazioa dakarren, ez? Daukagu ikusmenaren alako hiperestimulazio bat, nun azkenean horrek hartzen duen espazio guztia, ez? Eta sare sozialeko horri ematen dien espazio guztia. Eta orduan beste ze esperientzia korporali ez diegun espaziorik ematen, beste edertasun sentitze posible batzioi espaziorik ez diogun ematen, guztiz kultura bisualak janda gaudelako, ez? Guztiz mutilatuta beste guztia. Bai dela gai bat nik guztiz lotzen dudan itxurari, ez? Eta fisikoari, eta batzutan ez du zertan, baina, bai, nik betianik eta hori, gutxienez, hitza entzuterakoan beti lotzen dut itxurari eta fisikoari, askotan hori gorputzei, hori pertsonen fisikoei, baina bai, itxurari. Nik hor batzuetan bai irakurtzen dudala gehiago beldurretik eta konplejuetatik. Daukagulako tendentzia handia edertasuna entzuten dugunean zerbait, ez, hitzak berak esaten duen bezala ederrera joateko, baina uste dut gehiago irakurtzen dudala edo gehiago etortzen zaidala hori ez beldurra eta ze konpleju ditugun hori dena eraikitzeko eta munduratzeko. Nik uste dut gizarte moduan irakurtzen dela edertasuna atsegina dena bezala. Osea, bai egoera atseginak, bai erosoa dena, atsegina dena ikusteko, sentitzeko, ukitzeko, eta hortik ateratzen den guztia, itzuzia da edo deserosoa da. Baina, holan irakurketa bakor bezala, atsegina bezala irakurtzen dugula. Nik bai uste dut lotzen dela apur bat zuk esandako horrekin, ez denean atsegina ez du gustuko, baina gero ere ez dut ulertzen zergatik gero ditugun, orokorrean ez, izan alditugun modu ezberdinak edertasuna ulertzeko, edo zeba nahiz eta atsegina izan, nire ustez atsegina izan daitekeen zeozer, gero beste pertsona batek ez duen holan bizitzen. Orduan, ez dakit oso ondo neurtzen, edo ez naiz gai emateko, ez dakit definizio ze bat, baina bai lotzen dut apur bat, zuk esandako horretatik. Nik nire buruari galdetzea edo galdezka ibiltzea ea ederra naizen edo ea zelan pertzitzen nauten kanpotik galdera hori bai izan dut. Bai dago presente nire bizitzan agian hori gehien bat nera bezaroan, baina gaur egun be bai dago presente eta azkenean zelan aurkezten garen mundura eta bai da momentu honetan garrantzizko zerbait eta ederra izatea eta inkluso are gehiago edertasun kanoniko hori muturrera eraman da ematen dizu kapital sozial bat, gero itzultzen dela lanean, zure harreman sozialetan, zure bikote harremanetan, eta guztiok bilatzen dugu kapital sozial hori izatea. Orduan, bilaketa hori, edertasun bilaketa hori da benetan sozialki estatus bat edo presentzia bat izateko desira hori. Azkenean edertasunak privilegio sistemaren barruan kokatu behar da, ez? Eta edertasunak eman edo kendu aldizu akzesoa zenbait espazio edo baliabidetara, zenbait kontaktutara, eta bar, ez? Eta balio bada, funtzionatzen duela, ez? Kapital bada edertasunarena eta sexualitatearena gure kulturan, erabiltzen eta funtzionatzen duena, ez? Eta oso lotuta dagoena, beste dominazio sistema hauekin, ez? Azkenean arrazakeriarekin, klasismoarekin, lodifobiarekin, ez? Heteroarauarekin, etc. Sistema guztioiekin lotuta dago. Da nahiz eta kanok berriak sortzen diran eta malgutasun puntu bat dagoen hor, beti lotzen da berriro ere beste sistema guzti hauekin. Lehen bota dagunarekin lotuta nik uste dut, bai askotan daukagun edertasunaren ideia edo ez dugula gustuko, baina bai gustuko dugula guk gure burua. Ez hainbeste bilatzea gustuko dugun edertasuna, sino guk
edertasunari buruz daukagun ideia gure buruan ikustea. Nik hor beti esaten dut nire buruari, ni ez naiz ederra. Ni ez naiz ederra, baino ederriz izateak egiten nau ni eder. Ez beste zentzu eta ibilbide batzuetatik. Orduan hor ere, ematen dizu ikaspen bat, ederrez izateak ze herramienta eta ze indar ematen dizkizun ere gauza batzuk planteatzeko eta zure edertasun propio bat bilatzeko. Edertasuna niretzako kanon bat, beti. Beti dauka testu inguru bat, beti dauka komunitato bat, eta beti dauzka balore batzuk, ez? Gero juizio baloreak egitea baumentzen dituena, ez? Orduan beti edertasuna lotuta egongo da, komunitate baten baloratzen dena eta nolabait status hori emango diona. Uste dut guztiok dakigula identifikatzen emakume eder bat, kanoniko bat, no? Baina niri horrek ez nago erakartzen eta ez dut gustuko. Eta hortik ateratzen den gorputz batzuk bai erakartzen naute. Baina uste dut dela uko egiten diogulako be bai, momentu honetan testu inguruan daukagun kulturari, politikari, momentu historikoari, eta uko egiten diogun heinean horri, uko egiten diogu edertasun hegemoniko horri. Eta bilatzen ditugu beste edertasun mota batzuk eta erakartzen gaituzte. Nik uste agerikoa dela ez, gizarteak inposatzen duela edertasun kanon bat, eta nik uste hori dela oso eurocentrista, oso hegemonikoa ez, argala, txuri-txuria ez, apur bat. Eta egin dio danean ez, galdera, edertasunaren inguruko galdera bat nire buruari lotu dut apur bat identitatearekin, ez? Ikusten duzu, ez duzula bat egiten kanon horrekin, baina gero horren atzean bai dago ez sexualizazio bat, ez? Nik ez bat egiten kanon horrekin, zeba gero sexualizatzen da nire gorputza. Nik uste hor arrasak bai hartzen duela kriston, ere ez da kasualitatea esan dakoa ez. Osa, batez egitea kanon horrekin, baina gero zure gorputzean, zure gorputzarekiko ematea sexualizazio bat. Norma horretan egon da edo ez egon da. Bueno, ez egon da ez dakit. Eta inkluso ez, kontra eginez edertasunaren eredu hegemoniko horri, igual hasi bar gara ere, pixkat lehen esan dudanetik esaten ez garela ederrak. Eta albokoari ez errepikatzen egunean bostaldiz, zer egoa pasatzen gaur. Ertzetan dagoen jende hori edo ertzetan dagoen gorputz horiek ez dauka inguruaren baiespen hori edo inguruaren reafirmazio hori zu ederra zara edo zure gorputza ederra edo no seke, guk bai daukagu. Zago nuke estimula asko ditugula gure fizikoaren bueltan. Agian esan behar da autu bat horri errebizatzea. Guk orain txertan daukagu edertasun kanon bat, ez gaudela ados horrekin eta ez gara identifikatzen eta aurre egin nahi diogu, baina guk sortuko dugu kanon berri bat. Uste ez direla behar kanonak. Nik uste kanonek eramaten gaituztela ez, gure gorputz, kanonek sortze dutela gure gorputzekiko obsesio konstante hori. Orduan nik ez dut uste gaur gaurkoz daukagun kanon horri aurre egiteko beste kanon bat sortu behar denik. Nik uste ez dago gorputz bat eta bakarra edo ez dago edertasuna ulertzeko modu bat eta bakarra. Orduan ez dut uste sortu behar ditugunik kanon anitzak, sino kanonak desagertu. Nire ustez kanonak desagertu behar dira. Nik uste oso interesgarria dela arraro izatea. Zer ezin dena guztiz kokatu ederrean, ez itxusean, baizik eta nolabait kanpo gelditzen den gauza bat ezin dena guztiz klasifikatu, ez? Hor gauza interesgarriak bihurtzen da. Batez ere, arraro izateko aurrera itxusi izateari beldurra galdu behar zaio, ez? Azkenean hor tartean jolasten ari zara. Eta batez ere hori ez, nik uste
zure buruari arraro izaten uzten diozunean, ez aktiboki itxusi izaten saiatzen, baizik eta zure disfrutea binomio horretatik aratago edo kanon horretatik pixkat aratago topatzen saiatzen, hor sortzen den esperimentazioan gauza asko ikasten dira, ez? Eta gauza asko topatzen dira, eta hor sortzen dira kultura espresio berriak, ez? Ez nik askotan ez dakit desberdintzen, gure buruarengan pentsatzen dugunan, ea galdera ederra naiz edo ez. Ez dakit diferentziatzen galdera hori nire burua gustatzen zait edo ez. Elkarrera gina dute eta uste dut batera ulertu behar direla. Kasu horretan, zu eder sentitza eta zu gustatzea. Eta uste dut lorpen bat izango dela mundu guztiak miresten duenean eta eder bezala ikusten duenean bere gorputza. Hor nik ulertzen dudalako gorputz orok izango duela espazio bat, edertasun hori eta maitasun hori lantzeko eta zure alduntze bat emateko. Non gaur egun hori ez den posible, gorputza asko daudelako baztertuta, eta baztertze horrek ekartzen duelako ere autoestimuan kriston galera eta gero kriston arazoak. Nik uste bai gure belaunaldia dela elikadura nahasmenduak pairatzen duen sujetu oso presente bat. Eta sistemak zeo zer egiten badu da etengabe eta nonai kanonak sortzea eta hauek mantentzea. Orduan nik uste ez, elikadura nahasmenduak presente badaude ez dela kasualitatea eta ere ez da kasualitatea ematea gorputz oso zehatz batzuetan edo sujetu oso konkretu batzuetan normalia direnak emakumeak eta gazteak. Igual me patinau mucho, baina kultura pedofilotik edaten du begai. Zerelako nahi konstante bat dagoen krema antiarrugak, depilazio, gorputz guztiaren depilazio ekstremo batera, eta holako faktore asko gure emakumeon bizitzan zehar oso presente daudela gazte izateko desira batetik berriz gazte izateak erakargarria egiten zaituelako. Eta nik beti pentsatut nire burua zelan irakurriko dudan, 80 urterekin, 70 urterekin, emakume moduan, ea zelan aurkeztuko nahi zen, itzusia izango nahi zen, da zerbait asko mugitzen hauena, eta ikustea gureak, eta ikustea, ez dakit, momentu batean, usten diozu zure burua ederri ikusteari, adinagatik, ze presioz sentuko dut nire bizitzasoan zehar berriz, gazte mantentzeko edo nire itzura gaztea izateko. Ostras, da super kruela ezaugarri inpotente bat izatea zer galduko duzuna. Eta hain garrantzi handia eman da edertasunari, gizarte bezala, uste dut dela nahiko kruela, hain ezaugarri garrantzitsu hori izatea zer galduko, denborarekin galduko duzuna. Helduko dela momentu bat zinetan, ez dut azal hau izango, ez dut agin hauek izango, ez ditut titeak ondo jarrita izango, eta zagertatuko da. Hori da, zagertatuko denean. Ze izango, no? Baina horregatik ere izan bargara disidentzia, ez? Guztiz. Horregatik ere izan bargara nik askotan esaten dut, eta hori ni ere performatzen naizenean, eta aldatzen naizenean, eta edertasun hori, edertasun kanoniko hori apurtzen zaiatzen naizenean, askotan lagunei esate dut, arro, ez? Naiz gizarte honen basura. Ez, nago hortxe kokatuta, eta baino ere posten nau eta ere bihurtzen nau eder, nundik esaten dudan eta zeharrotasunetik esaten dudan, ez? Como, ala, pumba, hain me quedau. Eta gaur da nik egin behar dugula hori esan edut. Ez dudala itzarongo agure bat izatera disidentzia hori izateko. Eta gainera da, ia norbanakotik egiten dudan lan bat, no? Honen disidentzia izan nahi dut edo ez dut, edo uko egin nahi diot edertasun honi, ez nahizelako ederra izango beti. Eta helduko da momentu batean zinetan hori izan daiteke kriston autoestima falta ekarriko dean zerbait edo zerbait oso gogorra
ez diot botere hori eman nahi edertasunaren relato horri. Badago gure testu inguruan behar bat gure burua moldatzeko gizartean toki bat lortu ahal izateko, ez? Eta hau egia da bai lan merkatuan pentsatzen dagoenean, ez? Denbora guztian behar dugu gure burua moldatu toki bat eduki ahal izateko, merezi ahal izateko, ez? Aksesori eta sartu eta integratu ahal izateko, eta baita sozialki ere, ez? Lan harreman horien inguruan badaude zenbait harreman sozial eta zenbat sare zeinetan guk integratzeko beharra daukagun, edo behar hori inkulkatzen zaigun, ez? Sare sozialak dira pixka bat horren eskaparatea, denbora guztian, ez? Azkenian egon behar zara denbora guztian demostratzen zure bizitza zein den, eta zure bizitza nola kokatzen den, eta nola lortzen duen, ez? Betetzea exigentzia guzti horiek, eta gainera proiektatu ahalik eta irudi baikorrena eta laiena eta perfektuena. Nik gutxienez nire bizitzan egiten dituan konparaketa gehienak datoz sare sozialetatik. Eta nik uste ere edertasuna eta autoestimaren kontua datorrela asko konparaketetatik. Eta nire bizitzan gutxienez konparaketa horien oinarria bai izan dela sare sozialak. Nik uste dut adibidez momentu honetan, eta ez naiz asko mundu horretatik mugitzen, baina gaur egun Instagramen dauden influencer ospetsuenak, eta askotan ditugu referente moduan, referente estetiko moduan hegemonia betetzen dutelako goitik bera, baina zergatik betetzen dute hegemonia goitik bera. Ez dute egunean 8 ordu lan egiten, ez dira bizi 5. solairu batean igogailurik gabe, daukate denbora egiteko haien skincare, 8.000 kremekin, supergarestiak direnak denak, ez dituzte eskuak zikintzen lagiarekin, eta orduan zelan ez dira izango ederrak, edo zelan ez dira helduko, kanon estetiko hori bai klasearekin oso lotuta dago, eta hortik edaten dugu, eta hori da gure gizartearen kapandi baten helburua horretara heltzea, baina ezinezkoa da. Ez gara inoiz helduko eta oso jebia da horiek izatea gure erreferente nagusiak eta haiek saltzen dizute haien bizitza zerbait oso normala bezala, baina ez da gure bizitzaren realitatea eta ez da gure... ez da. Bai, hor harrigarria da, sare sozialek ze gaitasun daukaten ere ertz guztietara heltzeko. Eta edertasunarekin nik azkenaldian bai daukat beldur bat dela estetikak normaren barruan daudenean, eta kanon horiek bilatzen dituenean, egiten gaitu txiki, gutxiesten gaituzte, eta sinisten dugu, ez? Pixkat kontatzen diguten errelato hori. Eta dago, sare sozialekin daukagu adikzio puntua hain gorenean, ez dakigula ere ez, mekanismoak eta herramientak sortzen hortik aldentzeko eta egiteko autu batez hau utziko dut ez delako ona niretzako. Egiten dugu kontrakoa, jarraituko dut, uste dudalako hau ona dela niretzat eta oraintxe bertan ni naizena ez naizela ona, ez? Badago egoera bat, ez? Nun aurreko hamarkadetako askapen sexuala pixkanaka joan den bihurtzen sexualitatearen merkatua, ez? Eta nik uste sare sozialak eta, sareen bitartez elkarri ezagutzeko baliabide guzti hauek bultzatu dutela horrelako konsumoaren kultura, ez? Zenbait idazlek el consumo de cuerpos deitzen dioten hori, ez? Ze binkulazio motak sortzen ditugun bestearekin, nola ikusten dugun bestearen gorputza, bere edertasuna, ez? Konsumitzen dugun gauza bat bezala, eta beraz saiatu pentsatzen ze beste esperimentazio mota batzuk
ez daukaten lekua espazio horretan, ez? Duela pare bat urte rapatu nuen burua. Eta ez nintzen itzuzi ikusten, baina bai ikusten nuen nire burua oso feminitatetik kanpo. Eta bueno, oro bai generoa trasbasatu izan zuen apur bat, no? Zalantza batzuk izan nituen hor, eta bueno, pues asko mugitu izan ninduen, batean hilerik gabe ikustea, eta zelan aurkezten nuen, eta zelan jendeak irakurtzen ninduen. Eta adibidez, bai ikusten nuen, begirada maskulino horretik bai aldendu nintzela. Osa, igual izan zen, niretzako puntua, zeinetan urrunago egon nahi zen, pues como onarpen horren bila, eta ez nuen egin bez horretarako, ez zeukan como helburu bat, helburua joan nintzen ematen, eta joan nintzen ikusten zer suposatzen zuen batean hilerik ez izatea, emakume moduan 17 urterekin, eta ez dakit izan zen, como bizipen oso jebi bat. Nik ere aurrek urtean adibidez rapatu nuen ia eta tintatu nintzen eta egin nuen Animal Print ilan, eta erantzun negatibo bakarra izan zen amarena ikusi ninduenean hasi zela negarrez. Eta zelako disgusto eman didazu, zer egin duzu ilan, baina pixkat ama alde batera utziz. Hemen etortzen zait galdera bat, eta da edertasunarekin oso lotuta doana, eta jendeak nola adierazten dituen haien sentimenduak eta haien kezkak gurekiko. Zenbatetan gertatu da horrelako haustura bat egiten duzunean, ez? Ateratzen zarenean kanon horietatik eta egiten dituzunean horrelako aldaketak, jendeak beti bideratzen du erantzuna inguru positibora, ez? Bai, oso ondo zaude. Bai, bueno, gustatzen zait, ez? Baina gero haien barruan ez da errealitate bat. Eta nirea zen bez, ni ez nintzen eder ikusten. En plan, eta ez nintzen, eta izan da, como, nintzeko momentua zinetan itzuziago ikusi nahi zen, bai, eta jendeak, estás guapa, ondo garatzen zait. Euskaraz bai ikusten dela nire burua ederrago, baina bai zaurgarriago. Euskaraz da niren hizkuntza, ez da nire ama hizkuntza, eta erosoago nago gazteleraz egiten, erosoago ez, baina errezago egiten zait, eta batzutan inertziaz, ateratzen zait. Baina nire burua bai ikusten dut miresmen puntu batetik eta edertasun batetik euskaraz mintzo nahi zenean, eta bai, espazioa bai seguroa izan behar da niretzat eroso egoteko euskaraz egiten, no? Porque askotan hartzen dut zartu aditz bat, edo ez dakitzelan bukatu esaldiren bat, baina bai esango nuke euskaraz ederrago sentitzen naizela. Euskararekin agian ez dut lotzen asko edertasunarekin edo ez ni ederra naiz euskaraz hitz egiten, baizik euskaraz hitz egiten dudanean aldunduta sentitzen naizela, eta alduntze hori dela ederra. Ez ni euskaraz hitz egita, baizik eta ekintza horrek zer ematen didan. Nik hizkuntzen bai lotzen dut apur bat, horren beste edertasunetik, igual gehiago konfiantzatik, ez? Eta nik uste euskaraz igual seguruago ez sentitzen naizela alde batetik diskurtso bat garatu dudalako euskaraz eta euskaratik, eta diskurtso hori beste hizkuntza batean implementatzea gaur-gaurkoz ikusten nire burua oso ez naizela gai. Naiz eta gazteleraz ondo moldatuko naizen edo igual espazio askotan euskaraz aritu, baina perfil edo lagun zehatzekin gazteleraz ibili nik badakit, igual diskurtso politiko baten inguruan nabilenean egitu ala erosotasun batetik eta euskeraz. Ez bada euskeraz ez naiz, ez dut ikusten nire burua hain ahaldunduta edo zentzu horretan. Nik uste dut ere, euskararen barruan igual sartzen nahi naiz beste gai batzuetan, baina nolabait dagoela sailkaketa bat, ez dakit, euskara batzuk besteak baino ederragoak direlakoan, ez. Eta nik hori lehenengo pertsona bizi dut, Gasteiztarra izan da, Arabarra izan da, txosna eserekin idazten dut, ez. Eta, nik bai batzutan,
Adibidez, beste herrialde batutako jendearekin hitz egitean, bai sentitu naizela alde horretatik igual ez hain seguru nire buruaz. Eta ez dakit, igual bai sentitu dela momentu batzuetan, ostras, bestearen euskara ederragoa da edo ez dakit. Nik adibidez, bai egiten dut hor adibidez ere beste performance mota bat eta da hartza pixkat euskalki denak eta nahaztu. Ez, nik bai daukat, eta bai agian espazio formaletan etorrela erabiltzen dut batua, arabarra naizelako ere bai, eta horrekin jaio naizelako, ez? Baina gurasak bizkaitarrak ditut eta lagunak edo gehien ibiltzen naizen ingurua da Gipuzkoa. Orduan egiten dut pixkat remix bat, ez? Batua, bizkaitarra, Zumaiko, ez dakiz zer, orduan pixkat hortik ere bai. Eta adibidez hori bai identifikatzen dela como ederra, ez? Como, ala, venga.